Kaixo denoi zer moduz. Gaur, tximele eta belarriak kontatuko dugu. Luis Aguilar eta Andre Nebezena. Nere gustorako ipuin zoragarria. Ea zer iruditze zaizuen zuei. Bazen behin, Magi izeneko neska jator alai ausart divertigarri eta bizkor bat. Baina, bere lagunek, Magi belarria hundi, Magi belarria hundi, deitzen zioten. Magi, triste, amatxoren gana joan zen. Amatxo, zuk uste duzu belarria hundi eta zabalak ditu dela? Ez, maitia, zuk tximel eta belarriak dituzu. Bai, baina nolakoak dira tximel eta belarriak? Galdetu zion Magik amatxori. Tximel eta belarriak? Belarri bereziak dia. Buruan, tximeletak bezala, egaka ibili eta gauza itxusiak, mila kolorez margotzen dituztenak. Magi posposi jarri zen, eta berriz ere, bere lagunen gana joan zen. Begira, Magiren hilea, esaten zuten. Espartzua bezain latza du hilea. Bai zera, erantzun zuen Magik. Belarra moztu berria bezalakoa da nire hilea. Ha, baina begiratu Magiren soinekoa, mai zapi bat daramala jantzita dirudi. Baizea, erantzun zuen orduan Magik. Soineko kuadroduna daramat, xakian jokatzeko onena. Baina begiratu Magiren galtzerdiak, zulatuta ditu. Baizea, erantzun zuen Magik. Ezken nire behatza, kuskusero hutsa da, hori besterik ez, erantzun zuen Magik. Begiratu Magiren zapatak, orduan esate zuten beste umeak. Magi zapata zarrak, baizea, erantzun zuen Magik. Kontua da, nire zapatak oso ibiltariak direla. Baina begira, Magik ez dauka motxilarik. Magik ez dauka motxila. Jakina, erantzun zuen Magik. Horrela, hobeto egiten dut korrika. Begiratu Magiren liburuak. Liburu zar-zarrak dia, erabilitakoak. Jakina, erantzun zuen Magik. Horrela, milaka eskuk lastandu dituzte. Magiren tripek soinua egiten dute. Magi tripa hotza. Baizea, erantzun zuen Magik. Kontua da, nire tripa barruan orkesta bat dudala. Eta Magiren hankak luxe eta meak dira. Magi hankame. Baizea, erantzun zuen Magik. Hanka puntetan jartzen naizenean, ilargia ere bezarkatzen dut. Magik belarri zabalak ditu. Belarri zabal eta hundiak. Eta orain zer esan behar diguzu, Magi? Tximel eta belarriak dituzula? Ez? Belarri haundi eta zabalak dira. Bai, baina badakiz eze? Niri 5 axola. Eta hala bazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa!